Pieza bat revoluzio modura marrazteko, ematen diogu hemen, revoluzion. Aukeratzen dugu ze planotan nahi dugun gure perfila marraztu. Marraztu dugu perfila. Gogoratu gure perfilai neurriak ematea dazkeula Smart Dimensionekin. Eta gero, beti revoluzion lan egiten dugunen behar dugu ardatz bat. Orduan, marra bat marrazten dugu ardatz modura, eta esaten diogu marra hori ardatza izan behar dula. Listo. Izten dugu perfila, eta alde gugu nahi dugun anguloa eman, edo 360 gradutako anguloa eman.